Badakigu ikuspegi hau ematean, adibidez, irakasleentzat gauzak komplikatu egiten ditugula. Egokitasunaren ikuspegitik edozein komunikazio harreman neurtzen zaila delako. Hori dena hartu behar da kontuan. Helburua zein den eta helburua zipristintzen duten gainerako parametro guztiak komunikazio akto bakoitzean. Guk ez dugu ematen bare morik, eta hori irakasleentzat gu badakigu puta datxoa dala, ez da? Baina uste dugu hortik jo berdala, bestela jai daukagula. Baina alde honak ere baditu, konplejua galtzeko balio du. Konplejua galtzeko balio du euskalkietako jendearengan, konplejuak kentzeko balio du euskara ikasten ari direnengan. Guk esaten dugu, Barakaldoko 5. urratsean ari den 20 urteko mutil batek esaten badu nik etorri nintzen, ez dela zuzena baina egokia dela. Zergatik, 5. urratsean dagoelako, Barakaldo nahi delako eta 20 urte dauzkalako. Txarra izango litzateke mutil horrek bera 5 urte barru nik etorri nintzen esatea. Hori da, 5 urte barru eta ez dakizen 5. urratsean legokeenean elitzateke ez zuzen eta ez egoki. Baina esan dezagun, nik etorri nintzen hizkuntza dela baita ere, eta egokia. Nik etorri nintzen eta ni etorri nintzenen artean konbentzioa bakarri dago, hizkuntza ez da arbitrioa besterik. Hortan ados gaude, ez da? Zergatik, lehen aipatu du Joxarrak eta egia da, euskaltegietan, euskara helduei irakasten ari zaien euskaltegietan, askoz ere hurbilago daude ikuspegi honetatik irakaskuntza arautuan baino. Zaudete, askoz ere hurbilago. Zergatik? Ez euskaltegietako azkarrago direlako irakaskuntza arautuko baino. Irakaskuntza arautuan badagolako lan bat euskaltegietan egin behar ez dena. Eta da, edukiak transmititu. Edukien transmisioan katigatu dira, matematika asko irakasten da, gramatika asko irakasten da, metamatematika irakasten da eta metagramatika. Gau, ahaztu egin zaio, edukia irakatsi behar dunari, ahaztu egin zaio garrantzitsua dela. Ile edukia irakastea bezain garrantzitsu, eduki hori gero transmititzen jakin dezaten edukia jasoa dutenak. Horti datoz, arazoak. Gure esperientzi pilototan beti jartzen dugun ejemplua. Ni kontrolatzen dira, Joxerra. Beti jartzen dugun ejemplua. Guk egin ditugu esperientzi piloto hauek eta ahozkotasun probak eta abar, eta, behin jarri genien ariketa bat neskamutikoei, 13-14 urtekoei. Zuen logelan aizeate eskolako lanak egiten, arratsaldeko 6 dira, hasi zeate boligrafo eta papela hartuta, eta behitu duzuen lehiotik eta dardarka ari da, kalean dana moitzen ari da. Jaikizeate eta bai, lurrikara bat da. Kontatu zuen sentimentuak, kontatu zer egingo zenuketen. Eta egia da, 200 umetik, 50 edo, bazekitela lurrikara kasuetan atemarkoaren azpian jarri behar dela. Impresionatu betu ondan ere. Bai, eta nik adibidez enekien. Nik enekien. Nola kontaz ez zuten hori izan? Imitazioz eta batazbesteko baino pixkat berago, baina gutxi gora bera da, hau, haoz. Bai, ni nengoen nire logelan etxeko lana egiten, eta orduan hasi zen mugitzen den dena. Eta ni ez nekien zer egin, eta amari sukaldean zegoen, eta amari oilu egin nion lurrikara. Ez da exagerazio ondia, D ereduan aiden jendea. Kao, nionek problema gehiago amai lurrikara esatiak baino. Eta ez dute ikasi kasu hortan lurrikaran marrua egin behar dela. Marrua hunditu egite zuen umeek nion, nor, iraganean lurrikara baino. Eta hori teuna hiliten da, lurrikara kasu batean. Laguntzaik eskatzez eskola hori erakasten nahi da, nion.
irakurriko dizuet posible balin badet, euskal novela beltz batean detektibo batek abokatuari zer esaten dion. Zuk esan zeniezazkidakeenak, nik arbuiatu niezazkizukeenez, proposa iezadazu beste plan bat. Zuzena da, Zuzena da, honek landu du, nezaizkiok iteketa, osea... Aregituan gu ikesten egako ikaslieit, egako ikasliegin da ze maila eskatu da zitzaien eta ze astaketari begira eta hori zer zan abola eta zer zan sustentzua, ez? Orduen abeko liston batzuk etorri zituan, hori irakustea hori, eta ekarrekuen adibidera motibo bat arrasateara da gaie zea jarrekuen asteukaren eati eta txarrazala eta hori zirikoa sortzen zirela eta hori aldala egiten biazala eta gauzi jarrezuan mutile aztertzen aurrien da zer zen gautzen banik gaien egurrik nepe luparda moskorra edera garrapatik jutela eta zer zen gautzen banik nik zer zen gautzen txarra dela nepe eraten dut eta hola diskursuezuan estilo horretan hango basarritar batek errengo leukien moduen da gauzie omar minutu pasariz joan da aneku esalatzen aneku da banoi berez egitekoa zuen artikulu bat irakurri eta lagurtzie eta ari gutzuker iritzien emotik. Hori, gure eskat maila formalien emun bio. Jente horrien, ezin jok esan, ni etxeko euskeran, esango zu, ni txarra da eratik eta luparra da errakarrapetetu lan eupen, eta nik esango hola bezin jok, Gulertzen dugu, Orduan gauzi ezoan, gure behintzuen gatera zan, zer inbiar zan ikasle horrekin. Gu egizan euskaldun petu esana. Bere zera guztietatik euskera eratzen hauela. Baina bere eskartzeko moduek ero zera baizituan egokiak eta hizkuntza formalien ero reglatuan ikaskola baten edo gu maila duen personatik eskatu ingatzen jok. Nik uste diat klabean gaudu, hori dela klabea. Hori dela klabea uste diat. Adibide hori ez, bai. Uste diat hori dela klabea. Arrasateko mutiko horren problema, ez zuen bere etxeko hizkera egiten zula. Jario problema ez zuen, diskurso problema duen. Eta gure teoria guzti honen oinarria datza bere iztean diskursoa eta jarioa. Jarioa da bakoitzak egiten duen bere edozein hizkuntzatan daukan erreztasun maila. Eta diskursoa da edozein hizkuntzatan jario hori egituratu eta helburu bat lortzeko daukan estrategien konzepzioa. Eta hori bai landu laikela, diskursoa. Gu ez goaz, inoren jarioa lantzera metodo honekin, bidena bar bai akaso. Baina jarioa landu behar da, etxetik, kalean, eskolan, toki denetan lantzen da jarioa. Eta inguruneak zer ikusi handia du. Baina diskursoa landu behar da propio. Eta mutiko hori falta zitzaiona etzen jarioa. Eta etzun aprobatu suspenditu egingo bere hizkuntza baserrikoa zelako, edo kalekoa, arrasatekoa, edo donostiakoa. Ez. Aprobatu suspenditu egingo zuen bere jario X horrekin diskurso bat prestatzen bazekien ala ezaren arabera. Eta guk lantzen duguna da diskursoaren prestakuntza, ez jarioarena. Hain zuzen ere, guzti honek zentzua izan dezan, garbi esan behar dugulako, guzti horrek zentzua izan dezan, garbi esan behar dugulako, irungo ume batek egoki hitz egin dezakeela, nahi zuzen ez hitz egin, eta abaltzizketako ume batek desegoki hitz egin dezakeela, nahi zuzen hitz egin. Eta naiz jarioa batek ikaragarria izan da besteak ez. Ikastaro berian edo baitxabeko gentiekin, aregin joan gu irakasliok defenditzen zuzentasuna zala objektibizatzen erresen, ez?
Eta, bueno, ari itxuan esaten, egara begire, jode, hoxi dok eskatu behar dana, gutxienez izan dadila, eta hortik aurrera floritura guztiek, ez? Eta, bueno, ez, honek beste zea batzuk, abekuek esate joan ez, baina koherente izan behar du, eta kohesionatu da izan behar du idazlanak, eta ez da gitze gauza hola raruek, ez gitzunak ulertzen. Gure artien irakasle ez tekelako irakurtzen Rufino Iraulan artikuluak, ustela ulertuko duke. Bai. Orduan, gure artien bajaban bat gaiztu esana, eta hartu joan Luis Villasanteren, o Luis Michelenaren, Jacobo Michelenaren idatzi bat, Candilejas. Candilejas pelikulei buruzko kritika bat. Bueno, eta hartu joan berak, eta orduan Tacones Lejanos zuan famosua, pelikulia, eta jarri joan hizkuntza berarekin, Tacones Lejanosi buruzko zera bat, kritika bat. Baina zituan hitz danak eta esaldi osua zituan Koldo Michelena. Eta presenta dutzen abeko persona argi hori. Hau aprobatuko egik azterketa batean.